lege berrian. Udal lege berria edo Euskadiko toki erakundei buruzko legeak ze helburu ditu eta ze berrikuntza dakarski. Lehenbiziko hurbilpen modura esan daitekena da lege berriak egin du udalaren posizio instituzionala bera indartu. Orain arte, toki administrazioak orokorrean, udalerriak, administrazio huts batzuk izan dira, zerbitzu prestatzaile, lege berriarekin jauzi kualitatibo bat eman nahi izan da eta benetako botere publikoak bihurtu nahi izan ditu gure udal instituzioak. Bestetik, lege berriak udalen eskumenak argitu egin ditu eta hori horrela segurtasun juridikoa areagotu egin du. Horrekin lotuta lege berriak udalerriei botere sorta zabala eman die eta baita ere finantziazio sistema berria eratu. Bereziki eskumen berri horietara egokitutako finantziazio berria. Lehen hurbilpen honetan udallegeak dakarren beste berrikuntza bat eta da udalen parte hartzea nolabait instituzionalizatu egin da. Eusko Jaurlaritzak, Eusko Legebiltzarrak bere politika publikoak egin behar dituenean udalen parte hartzea bertan izango da eta udalen irizpideak politika publiko egiten txertatzeko almena izango da eta baita ere finantziazio sistemari begira, holako lege aldaketak eta izan dira eta finantziazioa udalen horri begira ere lege berriak olako planteamentu berri txaile batzuk baditu. Esan daiteke udal legeak bi hitzetan udalerrien autonomiaren aldeko apostu garbia egin duela eta horrekin lotuta baita ere auzotarron parte hartzeari bide eman. Euskararen ikuspegitik aztertu ezkero lege hau nahitaezko lege bat dela esan daiteke. Orain arte bereziki udal jarduerek ezegonkortasun juridiko batean murgildutak izan dira. Ezegoen argi noraino udalek egin zezaketen euskera hutsez, noraino edo zein kasutan egin behar zuten beti euskaraz eta gazteleraz. Euskara lan hizkuntza modura ezartzeko arazoak izan dira aurreko legeekin. Lege honek dakarrena da egoera egonkortu egiten du, euskararen apostu garbi bat jasotzen du legeak, eta euskara lan hizkuntza izan dadin aukera berriak sartzen ditu eta baita ere aukera hori bermatu. Berrikuntzarik nabarmenenak azpimarratzekotan nik 3 aipatuko nituzke. Lehenbizikoa da, udalerri mailan hizkuntza eredu berri bat ezartzen du legeak, gainerako administrazioek aplikagarria duten legislazioarekiko edo erregimen juridikoarekiko desberdina dena, nolabait orain arte ohikoa izan dugun hizkuntza simetria, gaztelera eta euskararen arteko simetria hori gainditze bidea jartzen duela legeak esan daiteke, bat bakarraren erabilpenari bide ematen dio. Esan behar da, udal legearen sistema, hizkuntza sistema, ez dela sistema oso bat. Zenbait nabardurak ezartzen zaizkio sistema orokorrari esan daiteke, baina zenbait aspektutan, zenbait puntutan euskararen legea ere indarrean jarraituko du baita udalerrietan ere. Nolabait esatearren, udal legeak lege espezifiko bat da, udalerri mailara egokitua, baina beti ere euskararen legearen markoaren barruan. Bigarren berrikuntza nabarmena da kategoria berriak ezartzen dituela. Euskararen arnazguneak aipatzen ditu, gero hitz egingo dugu euskararen arnazgunei buruz, baina kategoria modura indarrean daukagu eta lege babesa izango dituzte euskararen arnazguneak. Hala ere, legeak arnazguneak aipatzen baditu ere ez ditu definitzen beraz hori tajutu behar dugun kategoria berri bat izango da. Eta hirugarren berrikuntza nagusia da hizkuntza planifikaziorako tresna berriak ekartzen dituela legeak.
Batetik, proiektu eta plangintzen hizkuntza inpaktuaren neurketa ezartzen du, ikusiko dugu hau nahitaezko neurketa bat izango dela, egoera soziolinguistikoaren gainean eraginak izan ditzazketen proiektu eta plangintzak onartu behar dienean, kontratazioak, udalek kontratuak egiten dituztenean, hizkuntza babesteko euskara sustatzeko klausulak ezarri ahal izango dira, eta baita ere, beste berrikuntza nabarmen bada, zinegotxiei begirako hizkuntza politika berri bat ezartzen dela. Jauzi bat gauzatzen da hemen, orain arte normalizazioa funtzionarioen lepo gainera etorri da, aurrerantzean zinegotxiek ere normalizazio prozesuan txertatuta izango dira, eta politikoetara ere edatuko da aurrerantzean hizkuntza normalizazio prozesua. Lege berriak sei gako nagusi jasotzen ditu euskararen erregimen juridikoari lotuta. Lehenbizikoa da hizkuntza eredu edo sistema berri bat ekartzen du legeak. Bigarrena da euskarazko funtzionamenduari zenbait muga ezarri zaizkiola, ikusiko dugu eta aztertuko ditugu banaka. Hirugarren gakoa izango litzateke zinegotxei begirako hizkuntza berritzaile hori, lehen aurreratu dizuedana. Laugarrena normalizazio gaiari buruzko udal eskumenaren delimitazio zehatza jasotzen du legeak, hau nahiko gai liskartsua izan da bereziki gaitegietan eta hori argitze aldera legeak urrats kualitatibo bat ematen du. Baita beste gako nagusi bada proiektu eta plangintzen gaineko eragin linguistikoaren ebaluazioa edo EL bezala ezagutzen dugun tresna hori, eta azkenik zerbitzu kudeatzeko kontratuetan hizkuntza klausulak ezartzeko lege gaikuntza bat jaso duela legeak, hau ere zegoen orain arte, zegoen juridikoki argi, eta orain apoio bat edo izango dute udalek egin behar dituztenean hizkuntza klausula bertan txertatzeko. Esandakoaren bidetik, bi parametro nagusi desberdindu beharko genituzke. Batetik, hizkuntza ofizial bat bakarra baliatzen denean, jarduera administratiboa juridikoki eragin osoak izango ditu. Beraz, hizkuntza ofizialetatik bat bakarra erabili ahal izango dute udalerriek. Sistema konfiguratu edo definitu beharko bagenuke, sistema indistinto bezala edo definitu ahal izango genuke. Hala ere, udal bakoitzaren autonomiaren arabera, udalari egokituko zaio bere lan hizkuntza zein izango den erabakitzea. Bigarren parametroa izango litzateke norbanakoen hizkuntza eskubideak. Herritarrei bermatu behar zaie hizkuntza eskubideak eta bereziki hiritarrek aukeratzen duten hizkuntza hori erabiltzeko eskubidea bermatu behar zaie. Legeak ezartzen duena da bere 6. artikularen 3. paragrafoan zera. Toki administrazioek hiritarrei komunikazioak helarazi behar dizkietenean, mekanismoren bat aurreikusi behar dute komunikazio horiek hiritarrak erabili nahi duen hizkuntza ofizialean erarazteko beti ere interesdunarik kargarik edo bete beharrik ekarri gabe. Interpretazio konplexu samarra dauka paragrafo honek. Batetik, esan daiteke, paragrafo honek ez duela udala behartzen bi hizkuntzak erabiltzera. Hizkuntza bat bakarra erabil dezakete. Paragrafo honek eskatzen duena da, nolabait, udalak baldin baditu zantzurik norbanakoak ze hizkuntza erabili nahi duen, hizkuntza horretan helarazi behar dizkiola jakinarazpenak eta komunikazioak. Zantzurik ez badira hor gertatzen da arazoa. Kasu horretan zeran jardun behar du udalak. Gerta daiteke udalak ez asmatzea norbanakoak erabili nahi duen hizkuntza zein den. Kasu horietan udalak ez badu asmatzen norbanakoak nahi duen hizkuntza zein den, bidaltzen zaion jakinarazpen horrek akatsa izan dezake. Adibidea izan daiteke, gaztelera hutsez bidaltzen zaio komunikazioa jakinarazpen bat norbanako bati, eta norbanako horrek beste hizkuntza erabili nahi du. Kasu horretan jakinarazpenak akatsa izango duke, beraz eraginkortasunik gabeko jakinarazpen bat izango litzateke juridikoki. Hala ere, interesdun horrek alegatu beharko luke
beste hizkuntza erabili nahi duela. Ondorio nagusia zein izango litzateke, sistema berriak udal autonomia erabat zabaldu egin duela hizkuntza gaietan. Udal autonomian oinarri hartuta, udalek bere barneko zerbitzu eta lan hizkuntza zein izango den ezartzerik izango dute. Esan behar da, lege hau ez dela lege neutro bat. Norabide argia du, euskaraz sustatzearen aldeko norabidea du. Baina egia da ere norabide hori euskara sustatzearen aldeko norabidea jarraitu ezean, legeak berak mekanismorik ez dituela aurreikusi. Gatozen beste gako nagusi batera, zinegotzien hizkuntza gaitasunari buruzkoan zer dio legeak. Gai honi lotuta bi artikulu aurkitzen ditugu legean. 6 artikuluak udal funtzionamendurako muga modura ezartzen du udal zinegotzien gaitasun, hizkuntza gaitasun eza. Bada beste artikulu bat, 25. artikuluaren 9. paragrafoak, zinegotzien hizkuntza gaitasunaz diardu, hain zuzen, sustapenaren bidetik euskera gaitasunak eskuratu ditzaten, bideak zabaltzen ditu artikulu horrek hain zuzen. Gatozen lehenbizikora. Batetik, legeak dio, zinegotzien hizkuntza gaitasun eza, euskarazko funtzionamentuarentzat muga izan daitekela. Legeak dio, euskara erabiltzerik ez dela izango, udal korporazioko norbaitek, euskara ezagutzen ez duela alegatzerik badu, zilegitzat jotzen den moduan alegatu ere. Gaztelerazko bertsioa dio, alegar válidamente el desconocimiento. Artikulu honen atzean dagoen ideia da zinegotzien lan jarduera edo ius in officium edo lan egiteko eskubide hori bermatu nahi dela. Hala ere, iruditzen zait artikulu honen interpretazio egoki batek ezin gaituela eraman nolabait borondate kontu batera, hau da, zinegotzi batek espadu euskara erabili nahi, hori ez da oztopo izan behar euskarazko funtzionamentuarentzat. Legeak edo paragrafo horrek bi baldintza sartzen ditu. Batetik zinegotziak euskara ez ezagutzea eta bestetik dio ez ezagutza hori alegatu behar duela modu zilegian. Zein kasutan eta nola alega daiteke modu zilegi batez hizkuntza ezagutza eza. Hori ere, nolabait interpretatzeko zerak dira, ez? Modu zilegi batez, eta zinegotzi batek bigarren hezkuntza euskeraz burutu badu, alegatzerik izango luke modu zilegian ez dakiela euskararik. Hala ere, iruditzen zait, artikulu honek ez duela eragozten itzulpen mekanismoak eta abar. Nolabait, zinegotziren batek espadaki ere euskararik, posiblea da ez ezagutza hori, nolabait gainditzeko bitartekoa jarri eta nolabait bateragarri bihurtu euskarazko funtzionamentuarekin. Esan dugu beraz, zinegotziei begira, bada nolabait paragrafo bat, nolabait muga modura planteatzen duena legeak, baina bada ere beste artikulu bat hain zuzen hautetxeek hizkuntza ofizialetan behar besteko idatzizko eta ozko gaitasuna izatea hori sustatu behar dela sartzen duena. Nolabait normalizazio prozesua esparru politikora ere eraman da, zinegotzien hizkuntza gaitasunak eskuratu eta hobetze aldera neurriak hartu behar ditu udalek eta hortarako sustapenaren bidea erabili behar da. Legeak ez du zehazten nola egin behar den hau, hala ere legeak esaten duenaren arabera, gai hau, nolai sustapen neurri hauek, udalaren barne antolakuntza esparruan argitu beharko dira. Hau da, hizkuntza plangintzek, udalek onartu behar hizkuntza plangintzek, zinegotziei begirako hizkuntza gaitasunako betxaldera neurriak ezarri beharko dituzte. Hau berezik interesgarria izango da, euskaren arnazgune diren lurraldetan dauden zinegotzientzat. Eskumenaren gaia ere erabat argitu eginda. Eskumenari begira, legeak eskumenak ematen dizki udalari, bai barneari begira, zein kanpoari begira, nolabait sustapen jarduerak eta abarrak abian jartzeko. Udalaren barneari begira, euskara sustatzeko eta planifikatzeko eta erabilera planifikatzeko eskudun bihurtu ditu udalak. Nola gauzatu behar da hau?
planak onartuz, planak garatuz, eta abar, udal bakoitza bere planifikazioa egiterik izango du. Beti ere, legeak dio instituzio komunek, hau da, Eusko Legebiltzarrak eta Eusko Jaurlaritzak ezarritako planifikazio eta erregulazio irizpideak barne hartuz. Kanpoari begira ere, udalek euskara sustatzeko eskudun bihurtu ditu legeak. Bere lurralde esparruan euskararen ezagutza sustatzeko eta erabilia dinamizatzeko eskumen osoa aitortu die legeak udalei. Legearen berrikuntzetatik nabarmenetarikoa dugu linguistikoaren gainean eragina izan dezaketen proiektu eta plangintzen gaineko ebaluazio. Ebaluazio hau araututa dago udal lege berriaren 7. artikuluaren 7. paragrafoan, eta zera dio. Egoera soziolinguistikoan eragina izan dezaketen proiektu eta plangintzak honesteko prozeduretan ebaluatu beharko da euskararen erabileraren normalizazioari dagokionez izan lezaketen inpaktua. Nolabait, hori esaten du batetik, ebaluatu egin behar direla plangintzek eta proiektuek euskararen egoera soziolinguistikoaren gainean eragina izan bat dezakete hori ebaluatu behar dela eta hori esan ondoren dio legeak. Egiten den emaitzaren arabera, egoki iristen zaizkien neurriak proposatuko ditu udala. Aurrekari batzuk badira. Galesen, hain zuzen, hizkuntza eraginaren gaineko ebaluazioak egiten dira, eta tresna ere Euskal Herrira ekarria izan da. Hain zuzen, Udalerri Euskaldunen Mankomunitateak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak elkarlanean tresna hau landu egin zuten. Interesgarria da udal legeak tresna honi eta ebaluazio honi lege estaldura ematen diola. Eta bereziki interesgarria izango da hizkuntza arnazguneen kasuetarako. Udal legeak beraz betebehar orokor bat ezartzen du. Hau, azpimarratzea interesatzen zait. Momentu honetan, udal guztiek behartuta daude onartzen diren proiektu eta plangintzetan horiek egoera soziolinguistikoaren gainean izango duten eragina edo inpaktua ebaluatzeko. Hori indarrean dagoen ezarpen bada. Hala ere, betebeharra indarrean badago ere, iruditzen zait zenbait gai garatu behar direla neurketa hori atajuz egin alizateko. Garatu beharrekoen artean daude, lehenbizi, zein kasutan aplikatuko da betebeharra hau. Legearen 7. artikuluaren 7. paragrafoak hitz egiten du euskarazko eta gaztelerazko bertsioek ez zetozten bat gai honi lotuta. Euskarazko bertsioak udal euskaldunen gainean eragina izan bazezaketen proiektu horiek hori ebaluatu behar dela ezartzen zuen. Gaztelerazko bertsioak aldiz orokorrean aipatzen zuen bete behar hori. Proiektu plangintza bat onartu behar denean, horrek egoera soziolinguistikoaren gainean udal euskalduna izan, zein izanez, eragin horiek neurtzeko beharra zegoela ezartzen zuen. Zein da bietatik zuzena? Legearen akatzen zuzenketa bat eginda, nolait argitaratu eginda aldizkari ofizialean akitzen zuzenketa bat, eta bertsio, indarrean da gaztelerazko bertsioa da, beraz. Plangintza bat onartzen denean, udalerri euskaldunean, zein udalerri euskaldun ez direnetan eragin soziolinguistikoa baldin baditu, hori neurtu egin behar da. Zein kasutan aplikatu behar da eragin linguistikoaren ebaluazioa. Bi baldintza gertatu behar dira. Bata, proiektu eta plangintza bat onartzen den guztietan, baldin eta udalerriaren egoera soziolinguistikoaren gainean eragin linguistikoak izan baditzake. Nolabait, proiektu eta plangintza bat onartzerakoan horrek eraginen bat, eragin soziolinguistikoaren bat, baldin badu, ebaluazioa egin behar da. Hala ere, ez dago argi zein den ezarpen honen benetako edapen legala. Plangintza eta programa orokorretan aplikatu behar da, hau da, ebaluazio estrategiko bat izango litzateke, proiektu zehatzak onartzen direnean, horietan ere hizkuntza eragina neurtu behar da, proiektuak indarrean izan, baino aldaketaren bat egin behar bazaizkie, kasu horietan ere hizkuntza eragina neurtu behar da,
iruditzen zait, garapenak, legearen ezarpen honek garapen erreglamentario bat behar duela, eta hor, iruditzen zait, proposatu ditekeela ebaluazio estrategiko bat, plangintzen gainean egin ditekena, ebaluazio sistema hori ere osoa izan diteke, proiektuak eragin argiak dituenean egoera soziolinguistikoaren gainean, edo arnazguneen kasuetan, eta baita ere, proposatu daiteke sistema simplifikatu bat eragin horiek horren nabarmenak ez direnerako. Bi hitzetan, hitz laburretan, hau izango litzateke udal legeak ematen duena, aldaketa nabarmenak izan dira, hala ere, oraindik bada garapenerako bide zabala. Nirekin kontaktatu nahi badozue, antolakuntzaren bitartez jarzaitezketen nirekin harremanetan, eta, mila esker, eta laster arte. Eskerrik asko. Landu harremanetan jarri nahi izan ezkero, gaur ez daukagu bide zuzenik, beraz, egongo da topagunetik horretarako albidetzeko modua. Interesgarria Inigorena eta interesgarria izango da orain Eneritze Zabaletak dakarrena. Inigok EAeko udal legea deskribatu, azaldu, mamitu du, eta Eneritzek Ipar Euskal Herriko herri elkargoa ekarriko du gaur herrigunera. Eneritz bera ere, zuzenbidean lizentziatua da, eta doktoreza tesia egiten ari da Euskararen estatus juridikoari buruz. Frantziako Le Manseko unibertsitatean irakasle da. Publikoaren ezpada hitza emango diot Eneritzi. Horrela. Bai, mil esker, eta hasi baino lehenik eskerrak ere eman nahiko nizkioke euskaltzaleen topaguneari, gomita lustatzeagatik eta zuen artean egoteko aukera emateagatik. Beraz, gaurko jardunaldi honen baitan galdegin zidaten pixka bat astelehenan edabidean argitara bereziki atera den Euskal Elkargo berri horren sortzeak hizkuntza politikaren aldetik ze aukera eskaintzen aldituen gure Xiberu Lapurdi eta Baxe Nafarroko lurralde horietan. Hasteko, ez dakit, zuen artean, galdera txiki batekin hasiko naiz, azaroan antzeko ariketa bat galdegin zidaten UEUko lagunek, eta ez dakit norbait Eibarren egon zen zuen artean. Horrean, saiatu naiz pixka bat aldatzen, marrazkiak berdinak dira, baina, gauza batzuk erantsi ditut joan zen alditik. Dudan aldaketa bat da, agian Eibarren egin zidatenean galdera, luzatu nintzen pixka bat historikoan, kokatzeko, nondik datorren, hizkuntza politika, Ipar Euskal Herrian, ezbaita zehatz-mehatz hemen ezagutzen duzuen errealitatea. Hori pixka bat, jauzitxo bat emango diot horri, eta saietuko naiz galderari luzeago erantzuten. Hau da, zein aukera gehiago ditu gaurko egoerak. Hasi baino lehen, edo hastekonik, politika publiko bat plantan emateko bi oinarrizko baldintza behar dira, evidentzia batetik hasiko naiz, alde batetik behar da egitura bat, egitura publiko bat, eta bestaldetik eskumenak. Bigarren korapilatsuak izan dira Frantziar estatuaren baitan Euskararen edo hizkuntza politikaren aldetik. Egituraren aldetik, noski, ongi dakigu Euskal Elkargoa sortu baino lehen, Euskararen lurraldean, Frantziar administrazioan den Euskararen lurralde hortan, etzen egitura publiko bakarrik, eta beraz, hor Euskararen aldeko hizkuntza politika bat emaiteko zailtasun zenbait baziren,
eta badira ere orainik, beraz egitura aldetik bazen zailtasun hori. Eskumenaren aldetik ere bai, eskumenaren aldetik Frantziar estatuaren testu inguruan, aldarrikatzea edo bakarrik aipatzeak euskara bezalako hizkuntza batek politika publiko baten beharra duela, pixkat bitxikeria bat zen, ez? Eta bitxikeria bat da. Orduan, eskumen hori bera ukatea ez da evidentzia bat izan. Hori dena erraiteko, izan dela, alde batetik ukateko erreferente bat euskarari sustengu publiko bat emango diona, eta bestaldetik ukateko ere bai eskumen bat erraiten duenak euskararen alde egitura publikoek politika bat plantan eman behar duten. Bakarrik hortara iristeko lan bat egin behar izan da, eta gero etortzen da zer eta nola egin behar den, hori bigarren maila bat, ez da bigarren maila bat, bigarren denbora batean. Hori dena erranik, 2000 lehen marrazki edo grafiko ontara itzuliko naiz, ikusten duzue aski argi da ez, nik egin dudalaz, ez da bat ere oso grafikogi polita, baina lehengo PowerPointekin alderatuta pixkat kutreagoa da. 2004 mugatuko dut historikoa, eta demagun 2004an, zergatik 2004 mugatzen naiz, 2004an sortu zelako, justuki egitura bat, Euskararen erakunde publikoa deitzen dena, helburu eta lehen aldiz Frantziar estatuaren baitan halako egitura bat sortzen zen, biltzen zituenak hizkuntza alorrean eskumenak izan zitzaketen erakundeak, eta hainitz dira, hor dituzue, eta ematen ziola misio bat, Euskararen alde hizkuntza politika publiko bat lehenik definitzeko eta gero aplikatzeko. Hori 2004an gertatzen da Ipar Euskal Herrian. Nahi du lehenago, etzegoela fite joateko. Orduan, Euskararen erakunde publikoa sortu zen, erakunde bat da, beraz ez da instituzio bat, eta erakunde horrek jaso zuen misio hori hizkuntza politika bat idatzi eta gero aplikatu Euskararen alde Ipar Euskal Herrian. Nola ez den instituzio bat, erran nahi du egitura horren barnean sartu behar zirela egitura publikoak haiek eskumenak dituzten instituzioak. Eta horregatik Euskararen erakunde publikoaren barnean hainbat kide ditugu estatua, kultura ministeritza eta barne ministeritzaren baitan, horrek prefeta, hor da, ikusten da hizkuntza gaiak duen, pisua. Akitaniako eskualdea ere sartu zen, Pirineo Atlantikoetako departamentua eta SI-SSB hori idatzi dudan sigla hori, hau da, mankomunitate bat, sendika mixta deitzen da frantsesez, euskal kultura sustengatzeko herrien arteko mankomunitate bat zena. Eta nagusiki erraiten alda bere misioa izan dela azken urteetan euskal telebista iparraldean ikusi ahal izateko baliabideak eta ematea beste gauza batzuen tartean, fite joanez. Beraz, egitura hori plantan eman zen eta beraz, hizkuntza politika 2004an maila globala deitu duen hortan, Euskararen erakunde publikoari zegokion, finkatzea, definitzea, lehentasunak ematea, eta hori 2006an gauzatu zen, eta 2006ko abenduan bozkatu zen administrazio kontseiluan, EPEren administrazio kontseiluan, hizkuntza politika proiektua deitzen den proiektua, eta lehen aldikoz 2006tik bazegoen Euskararen aldeko nola baiteko politika publiko bat eta programa bat idatzia zen. Gero, hori aplikatzeko eta egikaritzeko, maila globalean EPEk noski nola ez zuen berezko eskumenik, adibidez, definitu ziren hainbat lehentasun, transmisioan hainbat lehentasun definitu ziren, behar zela adibidez irakaskuntzan zabaldu, hiztun osoak egitea markatu zelako helburu, erabilpenan ere eman ziren hainbat gaitasun, hainbat lehentasun, aisialdiak, kultura, edabideak, ezagutzen ditugun lehentasunak finkatu ziren. Gauza da, zuk noski idatzi dezakezu proiektu batean, euskalduntzeko
iparraldea, transmisioan eragin behar da, eta beraz, hezkuntza elebiduna, ikastolen elebiduna garatu behar da. Baina Euskararen erakunde publikoak ez badu eskumenik hori aplikatzeko, ezin du aplikatu. Eta orduan, EEP-ren lana zen, behin, eta lana da oraindik ere, behin hori dena definitu eta gero, eskumena duten instituzioen gana joan eta intermediazio, negoziazio lan bat bultzatu, definitu ziren horiek aplikatu. Eta adibidez, irakaskuntzaren alorrean, urtero Euskararen erakunde publikoak lan bat eramaiten du, joaten da ikastetxe desberdinetara, saiatzen da identifikatzen zein diren beharrak, baden eskari bat gela elebidunak irekitzeko, ikastolekin ere lan bat eramaten du, eta gero, irakasle postuak gibelean eman behar direnean, hori estatuaren eskumen bat da, eta beraz, Euskararen erakunde publikoa joaten da, eta urtero egiten dituzte hainbat bilkura, estatuaren edukazio nazionala deitzen dugun irakaskuntza ministeritzaren gana, eta egiten du, bankako eskolan bada eskaria irekitzeko euskarazko alor bat, ikastoletan ikusten da 3, 4 gela, 5 gela gehiago ireki behar direla, eta isa postu behar ditugu. Baina gero, postu horiek irekitzea estatuak erabakitzen du. Eta hola, alor guzietan, edabideetan, aixialdian, eta bar. Hori beraz, maila globalen Euskararen erakunde publikoak egiten zuen eta egiten duen lana. Eta bigarren maila bat irekizen ere, irekizen edo jarraipentsu bat eman zitzaion, maila lokala deitu dudana. Euskararen erakunde publikoak idatzi zuen hizkuntza politikan, behetik gora ziren hainbat gai landu beharrekoak estatuarekin kasuan, departamentuarekin kasuan, eskualdearekin agian gutxiago baina kasuan, eta intermediari eman behar zen. Baina, hizkuntza politika bat ere aplikatzeko, maila lokalean, oraintxe ikusi dugu ere udallegearekin, maila lokalean ere eragin behar zen, eta herriko etxeekin, oinarrizko zerbitzu publikoetan adibidez, euskarazko eskaintza bat, jorratzeko, lantzeko, definitzeko, ere lan bat behar zen. Eta beraz, 2004-tik EEP sortu zenean, herrien eta herri elkargoen figura edo geruza sartu zen hizkuntza politikaren adar berri bezala. Eta orduan, 2 mailetan jokatu zen, Euskararen erakunde publikoak pixkat definitu, intermediazio lana egin, eta gero, maila lokalan aplikatzeko, pixkat herriei eta herri elkargoai nolako eskumen bat pasare zeizten. 2000-2006an hori zen eskema, eta hori da, pixka bat aipatu dudana. Orain, zentratuko naiz, beraz, maila global eta maila lokalarekin eraman den lana. 2004 eta 2006 artean, zegertatu da, maila globalan aipatu ditudan gaiak egiten ziren, definitu, akubilatu, tresna mankomun batzuk sortu, eta orain pixka bat herrien mailan. Ongi da, esatea, herriak eta herri elkargoak izan behar direla ere hizkuntza politika baten adar, hori nola plantan eman zen, Ipar Euskal Herriaren kasuan, hizkuntza teknikariaren figuraren bitartez gehien bat. 2004-tik aintzina, Euskararen erakunde publikoak kofinantzatuta eta akuilulan horren bitartez, hainbat lehen aldikotz, lehenago ez baitzen, hizkuntza teknikariak kontratatzen hasi ziren, gehien bat herri elkargoak eta herriko etxe batzuk, Baiona, Miarritze eta Hendaia. Beraz, hizkuntza teknikariaien papera zer zen, hizkuntza politika, edo zer da, horreinik hor dira, hizkuntza politika proiektuan diren lehentasunak, maila lokalean egunerokoan aplikatzeko, 2004-2006an kuadro horretan ginen. Balantza txiki bat egiten badugu, egoeraz, zer esan dezakegu, eta horrein konzentratuko naiz, herri eta herri elkargoak deitzen ditugu, zuek mankomunitateak deitzen dituzuen figurak dira, gutxo gora, beraz, dira, erabat berdinak. Helburua zen, hori ez, hizkuntza teknikariak izan daitezen, herriz herri, herriz elkargo, eskualdez eskualde, hizkuntza politiko
lokal bat definitzeko tresnak. Zoritxarrez, salbuespen, orokorrean hori etzen behar bezala edo ez da behar bezain besteko indarrez sustatu eta askotan herrien eta herri elkargoen implikazioa hizkuntza politikan mugatu da hizkuntza teknikari bat kontratatzera eta teknikari horrek egin du ahal izan duena. Gehienetan herriko etxeek ikusi zituzten figura bat bezala, itzulpenak egiteko norbait. Eta azken urteetan entxeatu zen pixka bat, esatea ez dira bakarrik itzultzaileak, baizik eta haien lana da, herri mailako zerbitzuetan euskarazko eskaintza sustatzea eta herria bera, instituzioa bera, euskalduntzeko laguntza ematea formakuntza planak proposatuz eta abar. Bueno, hori pixka bat maila hortan gelditu zen, beraz, bueno, ala, sarrera tipi bat, bi hitzez oso laburki hizkuntza politika Ipar Euskal Herriaren panoraman kokatzeko, ez? EP maila globalan eta gero nahizen adar bat udalerri eta herri elkargoen bitartez emaiteko. Bueno, zertarat iristen gara. Hor ikusten duzue, gure 3 probintzien mapa bat da, eta 2016az geroztik, 2015-2016az geroztik, maila lokal horren mapa guztiz eraldatu da Frantziar estatuan. Maila globalan ez da hainbesteko aldaketarik izan, eta maila lokalan Frantziar estatu osoan herri elkargoen birmoldatze, birdefinitze, muga aldaketa bat etorri da. Beraz, noski horrek hizkuntza politikari ere eragiten dio, ze hizkuntza politikaren adar bat izan behar da maila lokal hori, herri elkargoena eta herriena. Erreforma horren baitan, entzungo zinuten eztabaida instituzional handi bat burutu zen Ipar Euskal Herrian, eta prefetak baliatu zuen erreforma handi hori proposatzeko lehen aldikotz Ipar Euskal Herri osoak kontuan hartuko zuen eta bilduko zuen instituzio bat sortzeko. Hau da, 2017ko urtarrilaren lehena, baino lehenagoko mapa. Mankomunitateen mailan, nahi baduzue, Ipar Euskal Herrian 10 herri elkargo zeuden. Hor, ubelez diren mugetan. Siberuan bat, Baxi Nafarroan 3 eta Lapurdin beste guziak. Beraz, beste 6. Orain, 2017ko urtarrilaren batetik, 10 herri elkargo izatetik, pasagara mankomunitate edo herri elkargo bakar bat izatera. Euskal elkargoa deitzen den hori izatera. Noski horrek, hainbat aldaketa suposatzen ditu aspektu hainitzetan, ematen dio Ipar Euskal Herriari ezagupen instituzional ofizial bat denalikotz, ez baita bakarrik egitura publiko bat instituzio bat da, horrek gauzak aldatzen du, esan nahi du eskumenak dituen instituzio bat da, Euskararen erakunde publikoak ez zuena, adibidez. Hautes sistema bat duen instituzio bat da, eta abar. Baina guri interesatzen zaigun gaian ere bai, hizkuntza politikaren gaian, 2004-2006 eskeman hor gauzak aldatzen ditu. Herriak herri elkargoak eskema hortan, herri elkargo, makro herri elkargo, bakar berri bat sortzen zaigu. Eta orduan, hainbat galdera pausatu ziren, ez? Hemendik aurrera, zer gertatzen da? Herri elkargo hori sortuko da, bada 2 urte ez, gogoetan eta gogoetan ari dileak, eta orduan, galdera batzuk planteatu ziren. Herri elkargo hori berri hori sortzen da. Hemendik aintzina nola antolatuko dugu gure hizkuntza politika. Hor izango du eragin bat. Alde hortan, baziren 2 aukera, ez? 2 aukera nagusi. A aukera deitu dudana eta B aukera deitu dudana. Aukera litzateke esatea, begira, badugu Euskararen erakunde publikoa, ados, egitura publiko bat da, egin du lan baliagarri bat, definitu du hizkuntza politika bat,
dituen baliabideak ditu, gutxi gora bera 5 milioi euro, baina baditu bere mugak ere, ez du eskumenik. Eta parean, sortuko zaigu instituzio bat, gutxi gora bera 250 milioi euroko aurrekontuarekin, herri mailako instituzio bat, baina erreferente politiko instituzional bat izango dena Ipar Euskal Herrian, ziren hauts batzuk, esanez, EEP eta Euskal Elkargoa fusionatu ditzagun. Orduan, EEPek zeukan lan hori, hizkuntza politika definitu, akuilatu, estatuarekin hitz egin, eta abar, Euskal Elkargoak bete dezala. Hori zen eztabaidaren parte bat. Eta orduan, EEP izan dadila, nola baiteko, Euskal Elkargoaren hizkuntza politika, zuzendaritza, edo zerbitzua, edo hori zen aukera. Be aukera zen, ez, gorde dezagun Euskararen erakunde publikoa, horrek badituelako abantaila batzuk, 2 abantaila nagusi, lehen abantaila biltzen dituela bere baitan estatua, eskualdea, departamentua, hainbat instituzio publiko, eta biltzen dituelako ere bakoitzak egiten dituen diru ekarpenak, 5 milioi euroiak. Aldu, atxiki dezagun, eta sartu dezagun Euskal Elkargoa, Euskalaren erakunde publikoaren barne. Lehen lidergoa aipatzen zen, lidergo aldetik, pisu politiko eta instituzionalatik ez dira bortxaz aukera berdinak. Be aukera hautatu da. Beraz, hemendik aintzina, hizkuntza politikaren baitan, lehengo eskema horretan, maila globala eta maila lokala ez dira fusionatu, beraz, maila globalan Euskalaren erakunde publikoak segituko du, baizik eta maila lokalan aldaketa initzek izan dira, orain Euskal Elkargo bat izango delako. Eta orain erantzuna, galdera zen, ze aukera, ze erronka. Erantzuna, aukerak, testu inguru hortan, ze aukera daude. Ezakitxo ditu duzuen, txegagu Euskal Elkargoaren lehendakari berria, eta berak bere hitzaldian aipatu du Euskal Elkargoaren lehentasunetariko bat hizkuntza politika izango dela. Horrek esan nahi du, lehen erronka, adagoela Euskal Elkargo horrek idatzi beharko duela Euskal Elkargoari dagokion hizkuntza politika bat. Eta hizkuntza politika hori, neurri batean, Euskararen erakunde publikoak existitzen segituko duenez, Euskararen erakunde publikoaren hizkuntza politikaren osagarri izan beharko dela. Bietariko bat. Beraz, hizkuntza politika hori izan beharko da maila lokalekoa. Maila lokalekoa. Zen maila globala EEPen definitu da, maila lokaleko hizkuntza politikoa definitu beharko da. Testu inguru hortan, nik 2 aukera mota ikusten ditut eta 2 erronka. Hori idazteko dago, hizkuntza politika hori idazteko dago. Herri mailakoa izango da. Ez du izango pisu politiko hori adibez, estatuarekin interlokuzio bat eramateko. Hori EEPek atxikiko du. Herri mailan, zein dira erronkak? 2 erronka mota badira. Azten den hizkuntza politika hori, azkenean Euskal Elkargoa bihurtu daitekelako bakarrik koordinatzaile huts bat. Lehenago 10 elkargoetan egiten zena koordinatu. Siberua Lapurdin bazuten hizkuntza teknikari bat, egiten zuen bere lana, Miarritzek bazuen berea, eta hor, pixkat oso ikuspegi apal batetik hartzen badugu, izango da, hoien koordinatzaile bat, hizkuntza teknikariak koordinatu, tresna amankomun batzuk sortu, formakuntza planetarako zerbitzu batzuk eman. Hori izaten alda lehen erronka. Baina, eta nire ustez hortan da zinez sustraitu behar, koordinatzaile huts bat izatetik izan bihurtu daiteke ere erreferente bat. Eta erreferente bat bihurtu behar da eta horretara eraman behar da. Erreferente bat bihurtzak zer esan nahi du? Nire ustez, bi
bi aukera dira. Barne antolaketa aldetik, lehen aipatzen zen lerrokotasuna eta aipatzen zen zentraltasuna, hizkuntza politika berri bat idatzi behar denez, zentrala izan beharko da eskumen hori herri elkargoaren baitan, eta zehar lerrokoa izan beharko da. Hau da, herri elkargoak hainbat zerbitzu proposatuko ditu. Hainbat eskumen ditu eta hainbat zerbitzu proposatzen ditu. Hor eman dut zerrenda bat. Euskararen hizkuntza politikaren aldetik interesgarrienak izan daitezkenak. Izango ditu eskumenak garraioan, turismoan, zaborrak kudeatzeko, urak kudeatzeko. Baina izango ditu beste eskumen batzuk ere adibidez aisialdian. Aisialdi zentroak deitzen ditugunak, eskola kanpotik opor garaietan eta badira hainbat herrietan aurrak gordetzeko leku batzuk. Kultura hezkuntzan ere, aisialdi zentroak hori da gutxo ere, hortarako egin. Kultura hezkuntzan ere bai, ikastoletan, eskoletan, hainbat kultur tailer izaten alda antzerkia, musika, bertsolaritza, hainbat kultur tailer proposatzen dira eta hor badira politika publiko batzuk. Haurtzaindegiak ere, bada haurtzaindegi sare handi bat eta hori mankomunitatearen eskumenetarik bat da. Zerbitzu publiko guzti horietan euskarazko zerbitzu publiko oso bat egituratzeko dago. Oso euskaraz, aipatu ditudan zerbitzu horietan, edo oso gutxi dago, edo ez dago ezer. Idazten den hizkuntza politika bat Euskal Elkargoaren mailan, hori dena euskaraz proposatu behar dela idazteko, finantzatzeko aukera bat izan daiteke, maila lokalean geldituz. Hor erronka handi bat dago, ze arrisku bat izan daiteke esatea, bakoitzak lehen egiten zuenan geldi gaitezen eta koordinatu dezagun. Edo izan daiteke ez, idatzi dezagun politika bat, ambiziosua, eta zehar lerro bezala dezagun euskara, eta Euskal Elkargoaren eskumen guzietan euskal zerbitzu publikoak proposatu ditzagun. Hori dena ere egitze dago. Beraz hor, erronka desentekoak daude, ez dakitzen bat denbora gelditzen zaidan, justu azken honekin bukatzeko, hori da, aipatzen nuena, hizkuntza politika idaztekoa da. Noski, maila lokalerat mugatzen da egitura, beraz, hizkuntza politikan, herri elkargo mailan geldituko da. Zaindu beharreko lehen puntua, euskalgintzaren kasketatik edo txapeletik hitz egin da, zaindu beharrekoa, egin ordez, erdikotasun epel bat zaindu beharko da hizkuntza politika horrek ardezala gaur egun aurreratua direnen adibideak, haietatik abia dadila bere politika idazteko. Eta ez esan adibidez, Baxe Nafarroan nola baliabide gutxi zuten bakarrik itzulpenak egin dituzte, ez ezagun idatzi lan aipatzen duen zerbitzu publiko guztietan euskarazko harrera bat emata, ze Baxe Nafarroan ezingo du da iritsi, beraz egin ezagun tarteko zerbait. Ez, zaindu beharrekoa izango da kontrakoa. Orain badugu tresna berri bat, lehen iristen etzen horretara joan gaitezen, eta iristeko baliabideak, laguntzak eta eman ditzagun. Lehen aipatzen nuen 10 herri elkargoetan, hizkuntza politika lokal bat idatzi zuen elkargo bakarra Egu Lapurdi da. Erran nahi du beste 9 teknikari bat kontratatu zela, baina ez zitzaiola irizpedirik eman. Hor, bada lan egitekoa. Hizkuntza politika publiko horretan ere kontu bat izaitia. Hori berritasun bat da. Uste dut Miarritzeko herriko etxea zela hizkuntza teknikaria zuen egitura bakarra, non parean aurrekontu bat zuena ere. Beraz, aurrekontu gabe teknikari batek zer egin dezake. Ezer. Hor, izango da aukera bat, aurrekontu bat idazteko, eta zehar lerrokatasunera joan da, aurrekontu horretatik kanpo, beste zerbitzu publikoetako aurrekontuetan euskara txertatu beharko da ere.
hori kasu egin beharrekoa. Eta bukatzeko, gehiago agian ikuspegi instituzional politikotik. Hiritarrentzat eta euskalgintzarentzat ere interesgarri izan daiteke euskal elkargo hori instituzionalki eta politikoki hizkuntza politikan ere bai erreferente nagusia bihurtzea. Ados euskararen erakunde publikoak segitzen du, baina euskararen erakunde publiko barnean euskal elkargoak behar du lidergoa hartu. Zergatik hori erraiten dut. Lehen aldikotz, kontrol demokratikorako tresna bat izanen da euskal elkargoa. Euskararen erakunde publikoan ez bezala, euskal elkargoko kideak hauteskunde bidez hautatzen dira. Sistema pixkat komplikatu batean, baina hauteskunde bidez. Erran nahi du zure herriko hauteskundeak direnean, adibidez Baionako alkatearentzat, baina bai eta ere, Baionatik euskal elkargora joango diren hautetxientzat. Hauteskunde kanpaina horren baitan, elkarteek, norbanakoek, presioa egiten alko dute. Eta zuk, Baionako hautetxi bezala, zer eginen duzu euskal elkargoan euskararen alde? Aurrekontua igotzeko bozkatuko duzu? Baionako aixialdi zentroan euskarazko zerbitzu bat emateko bozkatuko duzu? Kontrol demokratikorako tresna bat izango da. Beraz, euskal elkargoa erreferente bihurtzen bada, kontrol demokratikoan izango da eragiteko tresna bat. Bueno, eta ez dakitu. Agian horrekin aski bukatuko dut. Oraingoz, bai? Mila esker. Eskerrik asko zuri. Eneritz, ez dakit galderarik baete daukazuen? Eukieta egin. Ez badago aurrera jarraituko dugu eta aurrera orduan. Bueno, eskerrik asko Eneritz. Eta barriro harritu gara gaur elkartez, administrazioaz eta erakundez. Eta orain gugana datozenak hain zuzen ere hortaz arituko dira, udala eta euskara elkarteen arteko harremanez, lanen banaketaz. Eta gurekin ditugu orain Alex Padillo eta Jasone Mendizabal. Funtzio banaketari buruz arituko dira Jasone eta Alex. Bi ikuspegi, Euskaltzalen elkartearen ikuspegia Jasonek eta udaleko euskara teknikari baten ikuspegitik Alexek. Alex hasiko da gaurkoan islari, biek ala biek gai berari ekingo baitiote ikuspegi desberdin edo ikuspegi anitzetatik. Alex Badillo ingeniaritza teknikoa ikasi zuen eta bertan euskaldundu zen. Hango euskara taldean ere aritua da. Han amaitu, aekan ibilitakoa ere bada, geu elkartea sortzeko lanetan, eta baita geu Gasteizko aldizkarian ibilitakoa ere han eta hemengo lantxoak eginen. Urteak joan zaizki hortan eta azken 13 urteak Gasteizko udalean euskara teknikari legez. Eta gero Jasone aurkeztuko dizuet, Jasone orain adi egongo da, baina lehenengo Alex entzungo dugu. Zure hitza. Bai, a ber. Bai. Ni lehenago esan behar dut, hona etortzeko eta esan ziatenean, nik hasieratik garbi utzi nahi nuen, nien enitzela inor Gasteizko udala ordezkatzeko, ez nuela Gasteizko udala ere ordezkatu nahi. Eta berez, zergatik ikusten nolako, azken batean nik bertan lan egiten dut teknikari moduan, eta
ona ekarri ahal nituen hausnarketa gehiago ziela, hausnarketa personal batzuk, bertan lan egiten eman ditudan urte horietan eta ateatakoak, eta zorren beste Gasteizko Udalak honen inguruan eduki ezaken jarrea bat, bai? Dena den, ala beharrezeta, han ikasi duena, da kontatu behar duena, eta hori da nire oinarria, eta hori da pizkia kontatuko duena. Nire asmoa zen, hasia batean, abiatzea eta hor udalean bertan eta euskara zerbitzutik, eta tenduan egin dugun lanetik, batez ere parte hartzearen ingurutik eta parte hartzearen ikuspegitik eta azaldu nahi nuen. Bigarren atal batean nahi nuen pizkat azaldu hortik ikasitakoak, bai uste dut lehenengo parte horretan kontatuko duena garbi utzi nahi dut ez dela praktika on bat ere, nik praktika on bezala ere ez dudala saltzen, da bizipen bat, azken batean, esperientzia bat, hori egin dugu eta horrela kontatzen dugu. Bai? Hortik uste dute ikasi dugula gauza asko eta ikasi dugun hori bai kontatu nahi duela eta eroskatzen zidaten aurrera begirata nola ikusten genuen etorkizuna, hor palankak eta zubiak eta aipatzen ziren eta abertzeitzu izan daitezken, gure ikuspiritik eta palanka, ni 4-5 puntu eta jarraitu mainean, niri orain momentu hauetan pentsatzen laguntzen didatenak. Bai, beste gabe, ez da asko pretensio gehiagorik gabe eta egin genuen aurkezpena. Bai, anekdota moduan, kasi kontatzen dut, bai, hor, ni justo udaletxean hasi nintzen 2004an, bai, hortxe sortu zen Euskadin Sektore Kontseilua, bai, hor parte hartzeako organo gisa planteatzen zen, bai, udalak eraman behar zuen hizkuntza politika definitzeko eta hizkuntza politika horri jarraipena egiteko parte hartzeako organo gisa definitzen zen, gero-gerokoak, bai, eta handi gutxira 2005an bertan, bai, Euskara Biziberritzeko plan nagusia hirian martxan jartzeko erronka egin zitzaigun, bai. Hor, metodologia aldetik sartu berria ginen, ni neu eta lankide gehienak eta garai horretan sartu ginen udaletxean, nahiko inesperientzia askoekin, gauza nola egin behar ziren administrazio batean, gauza nola egin behar ziren gehiagik ezagutu gabe, eta egin genuen genekin moduan. Beste leku batzuetan egiten genuen bezala, jendeari galdetu eta jendearekin egon eta saiatu horrela gauza definitzen. Hor, metodologia aldetik hor, ikusten nuen hiru oinarri edo zutabe zegoela, alde batetik Euskadin Sektore Kontseilua, parte hartzeako organua zen neurrian. Hor, egiten genuen planteamendu bat, EBPN eta jakeneko gauza zabala den, eta hor sektoeka banatu beharra, eta hor lan mai sektorialak eta definitu genituen, lan mai horietan eta lan dualizateko arlo bakoitzean hizkuntza politika zen izan behar zen. Eta ero ikusten genuen, aholkularitza laguntza tekniko baten beharra aholkularitza ekin eta aritu ginen. Batez ere, alde batetik eta laguntza tekniko hori behar genolako, persona bat, guri laguntzeko horren bilerak antolatzen, lanak antolatzen baina bitxia da, baina garai horretan ikusten nuen ere, bitartekari papea ere egin behar zutela, zubi papea egin behar zutela. Ikusten zen, Euskaren inguruko gizarte mugimendua eta udala bera, baita udala barruan Euskara zerbitzu ere, neko urrun zaudela eta nola biteko horrelako aholkularitza tekniko batek zubi papera egin zezakela eta nor egon zitezken mesfiantza, kontrazanak eta lehuntzeko aukera eman zezakela eta horrela egin genuen. Antolatu genituen 6 lan mai, saiatu ginen hor lehen da biziko mapeo bat egiten, horietan bazeintzu ziren Gasteizen hor importanteak izan zitezken edo garrantzitsuak izan zitezken eragileak edo nork zeukan zerbait izateko zabietan, elkarrizketa askotxu egin genuen, hirurogei bat elkarrizketa, hainbat jendeekin, ibili ginen hor merkataritza ganbarako teknikarekin hitz egiten, ibili ginen enpresa batzutako jendeekin hitz egiten, erakundeekin, baina genuen pixka bat ere Euskararen mundutik atera, eta arlo horietan eta zeuden eragilekin eta lan egin. Lortu genuen, eta guretzat oso lorpen handia izan zen, 70 eragile lan mailetara ekartzea, eta bina bilera prestatu genuen, lan bakoitzean 2 bilera, 12 bilera orotara, 3 orduko 12 bilera, pentsatzen dugu
asko dela. Eta zen oinarrizko dokumento bat, 60tik gora ekintza eta jasotzen zuena neko konsensuatuak, bai? Neko pozik, guk egindako, eta gainera orain 10 urteko perspektibaekin ni uste dut, osa polit bat egin genuela, bai? Hor, problema beste bat ez zen, bai? Problema zen, gero balorazioetan sartzen garenean, ikusten zen hori, bide hori guztia, guk barrutik, bai, eta gure jakintasunetik, bai, ontzat eta ematen denuen bide hori guztia, bai, zuela inola ere azebetetzen, bai, kanpoan, eta hor, batez ere hor euskal inguruko gizarte mugimenduan, eta zeuden nahiak. Alde batetik, zegoen hor kontu objektibo bat, bai, por supuesto, jakina hori nahiko ez zela, bai, egin zitekela eta ez zela behar beste eta plantatzen. Eta gero ez taldetik ere gu ere baloratzen dugu, hor ireki zela aukera bat oso polita, administrazioari interpelatzeko espazio bezala edo aukera bezala ere ikusi zela. Eta garai horretan, hori tokatzen zen, horre administrazioari interpelazio bat egitea, eta horren nolabait frustratu egin gintuen horri txiki batean. Bai guten ikari moduan barrutik eta pentsatzen genuen egin behar genuen egiten egiela, eta nolaiteko frustrazio txiki hori bai sortzen zela ikusten genuen. Gaur egun, esatia, berez hor, 4 urteko plan bat onartu zen, 2006an uste dut onartu genuela, 2009an uste dut bukatu genuela, ebalatu egin genuen ere modu kolaboratibo batean, modu partizipatibo batean ebaluatu nahi genuen, bigarren plan bat egin genuen, hori ere egin genuen elkartekin batera eta hor Euskaren munduarekin batera, hori ere balatu genuen eta ja 3. plan batean ezatu ginen. Eta beti zaitu gara urte hauetan, guretza ez datu ganean teknikari moduan ari naiz eta ez udal moduan, bai izan dela erronka bat ezatea, egin behar dugu hau Gasteizen, egin behar dugu modu partizipatibo bat eta implikazioekin. Bai? Denetatik egon da, egon dira pentsatzen dut momentu batzutan hon ikusten genuen, gainera, esan behar dut, orotara, hor, Euskal Sektore Kontseiluan inoiz parte hartu dugun 5 pertsona gaudela hemen, ezaita, orduan, bagara batzuk, Orduan, pentsatu deretatik egon direla momentu, goxua, non ematen zuen, aukera zeudela gauzak egiteko, eta egon dira momentu batzu, non gauzak erabat blokeatuta egon diren, ez aurrera, ez atzera, ezin ibilita, Egin du aurrera, eta pentsatzen dut, hortik ere jarraitu beharko dugula. Aurten bertan berez plangintzaldia bukatu egiten dugu, hasi beharko gara pentsatzen, balorazio txintxo bat egin beharko dugula, noaino heldu garen eta noaino ez garen heldu, eta guk ere errotonda horretatik ateratzeko bide horretan, bere jauzi berriak egiteko kapasa garen. Gehiago, interesatzen ditzegun, dena den hitzaldi honi begira, esate dizuet, lehenago kontatzen dudala kasik anekdota gisa. Gehiago, interesatzen zitzegun, zer ikasi dugun, teknikari moduan eta Euskal munduan eta biltzen garen neurrian zer ikasi dugun azaltzea interesatzen zaigu. Zaizuet, gu defenditzen dugula, nik neuk defenditzen dudala parte hartzea horretan sinesten dudala, badakit komplikatua dela, badakit ere perversio txikiak ere badituela, baina nik horretan sinesten dut eta defenditzen dut. Eta hori ikusi dugun, parte hartzea, administraziotik eta parte hartze prozesu bat martxan jartzen dugunean, neurri batean hor, beti egon daiteke eta susmoa egon daiteke beti bi interes ezberdin dagoela. Alde batetik legitimazioa, ezate, nik administrazio moduan hau eta hau egiteko presnago, onaino heldu nahi dut, eta hau egin nahi dut jendearekin batera, gero, aruntzago heltzen ez banaiz, gutxienez,
desaktibatzeko hortik gertu daitezkeen kritikak edo gatazkak, edo, bueno, bai, jendeakin batea egiten baldin badu, noraiteko legitimazioa lortuko balako. Eta kontrakoari bada, eta badau jende asko, intentzio on askoekin, bai, benetan, gauzak aldatu nahi dituela. Bai, eta neurri batean, bueno, hor botea harremanak aldatzeko aukera ere ematen duela parte hartzeako prozesu bat. Esatea, bueno, erabakitzeko eskubidea ez dakit dagoen horrelako prozesu baten baitan, baina bai eragiteko aukera ona. Bai, eta alde horretatik iruditzen zait beti dagoela aukera hori. Eta beti mugitukoa dela bi muturroien artean. Esatea, bueno, alde batetik eta batzuetan eta legitimaziora bai makurtu nahi izango dugu edo du prozesuak, eta beste batzuetan hor benetako aldaketarako indarrak eta aukerak eta sortuko dira. Ikasi dugu bai, ez dela bakareko, plan bat eta egiten dugunean, edo modu honetan plan bat egiten dugunean, ez dagoela bakareko ekintza multzo bat, bai, hor bertan badago jendea, badaude erakundeak, badaude elkarteak, badaude eragileak, aktoreak, badaude aktoreen arteko aliantzak, badaude kontrasanak, badira erresistentziak, badira gauza asko dago, bai? Eta nolabait ere, gauza bat oso gutxitan egiten duguna, bai? Bukatu plan bat, bai, hor helburu batzuk markatu genituen eta bukatzen dugunean esaten dugu, bueno, zenpututaino bete dugun, bai? Eta azten zaigu ere, baloratzea gainontzeko hori guztia esatea. Zer zen, hau abian jarri genunean, bai, bertan parte hartzen zuten aktorek, bai, ze eragiteko gaitasuna zukaten eta gaur egun eragiteko ze gaitasun daukaten. Eta horre ze mugimendu dagoen, ze sinergia sortu diren, ze nolako aliantza sortu diren, bai, ze nolako proiektu berria sortu diren, edo ze nolako aukera berria sortu diren. Bai, badago alde batetik hor, emaitza sustantiboak eta deitzen diete, eta beste batetik, emaitza erlazionalak edo. Bai. Ikasi dugu, eta hori lehenengo personan, ez dakit euskara teknikariok zubia izan gaitezken, palanka izan gaitezken, baina ez dela batera erosua euskara teknikari izatea. Hori bai ikasi dugula. Bai. Ez, askotan izan du hor, bi munduen artean bizitzeko sensazio hori, bai, lan egiten dut administrazioan, oso ulertzen dut euskal gintza deitzen dugun horretatik eta ze planteatzen den eta zergatik planteatzen den, eta gu gaude hor erdi bide horretan. Bai, eta askotan ez dugu jakin gure papera zein den, bai? Eta badagoela kontu bat, bai, ez daki zubia la palanka, baino bai dela frontoia izateana, bai, hori bai ikasi beharko nuke, frontoian irudia ezagutzen duzu, ezta? Gua frontoi bat, bai, pilota botatzen dira eta pilota bueltatzen ditugu, bai, heldu beharko liateken lekura heldu gabe. Bai, zaila da, komplikatua da, bai? Eta bai, ikasi dugu, bagadela, no? Zaguk ere baukagula zer ezan, bai? Ez gaela, askotan itxiten da, bai? Hor, dago alde batetik eta administrazioa, dago gizarte mugimendua. Eta teknikariak geratzen gara batzutan hor erdiko bidean. Ez gara, ez bata, ez bestea. Nolabait, bai errebindikatu nahi zen dugula, gu ere badala, guk ere agentzia daukagula, eragiletza daukagula, eragiteko aukera euki aldugula, beti mugatua. Beti mugatua eta beti jakitea, gauza batzuk guri ez dagozkigula, eta ezin gaela horretan sartu. Erabaki batzuk politikoa dira, eta erabaki politiko ekartu daituztela, eta ez dagokigula guri. Baina, ere, ez dakize puntutaino ikasi dugun, gure lan margen horiek eta ondo zeharritzen. Ikasi dugu konsensuak eta disensuak oso kontu erlatiboa dira, askotan euki dugu sensazio hori, guazen ahostea zein behar dugun, eta dena garbi haukagunean eta zer nahi dugun elkarrekin, orduan hasiko gara bidea. Eta askotan gehiago dela, adostasun txiki batzuk eta nahiko zen daitezkela bide bat abiatzeko, eta gero hortik eta etorriko dela konsenso handiagoak. Konsenso txikiek ere balio dutela batzuta lan egiteko. Ez dugula zertan, uneko unean ados egon behar.
osagarritasunaena nik uste dut asiatik oso garbi eduki dugula eta uste dut praktikara ere eraman dugula, hau da, ezer ez ordeztu, osea, gaur egun dagoen gauza bat eta funtzionatzen ari den gauza bat ez dugula ordeztu behar, baizik eta osatu eta indartu alden neurrian. Eta ikasi dugu bukatzeko, parte hartzea, bai ez dela, bai ala ez, bai eskaira baten modukoa dela, bai eta beko mailan, nahi baldin baduzu, egon daiteke nahiko gauza komplikatua, bai hasieran informazio ematea badala parte hartzeko modu bat, informazioa jasotzea, baina ez dela nahikoa, eskaira bat dela, bai goiko mailetan, bai agian oraindik ez dugula oso ondo bertan zer dagoen, bai azken batean ze kapazitatea eduki dezakegun politika publikoak elkarrekin sortzeko, bai hor kokrear, bai elkarrekin sortu horretatik, eta politika publikoak, proiektuak eta elkarrekin, bai, gauzatzeko, bai, kogestioaren irudi horrekin. Iruditzen zait, araino oraindik ez garela heldu, eta araino iristeko zailtasun asko ditugu, bai, egon daitezke zailtasun politikoak, ematen du pixka bertigo hor kogestioari buruz hitz egiten denean, bertigo sentsazioari bai sortzen dela, teknikoak ere badaude, eta ero badaude, hor, ni preocupatzen nauen beste kontua dela horren guztiaren kodifikazio administratiboa, bai, problema administratiboak, bai, hori nola egiten dan modu administratibo batean, hor da, prozedura administratibo arauzko baten baitan, bai, nik uste dut ere zailtasun ugari ditugula eta pentsatzen dut datozen urtetan eta hortik pausuaketan marko diela eta ez dakit asmatuko dugun hortik pausuak ematen. Bai. Vale. Hori pixkat ikasi duguna, bai? Pentsatzen laguntzeko ideiak. Eta esate dizuet, hemen bai, gauza hauek hor, buruan dauzkan gauza batzu diela, eta egunerokoan eta batzutan lagundu egiten diatena, bai? Ni 5 puntu ditut, 4 ere izan zitezken, gobernantzaena, bitan edo irutan agertu da eta posten nago, benetan ez nekien, ez nuen ezagutzen aldez aurretik eta jardunaldi hauetan eta zera agertuko zen, hor sintonia hori baldin badago asko posten naiz. Hor, 5 puntu dira, lehenengoa lidergoaren inguruan, hor jartzen dut, lidergoarik onena, lidergo berria sortzea albidetzen duena dela. Bigarrena eta aktiboaren nahiko izpotolo dela, baina, baliera ideia hori talde moduan jokatzeko ideia, bai, ez bakarrik koordinatu barko dela, baina koordinatu gune horietatik harago taldetasun hori eta nola lantzen dugun eta nola esentzen dugun. Lan egin behar dugula, eta hori ere ideia hori ere gaur agertu da, lan egin behar dugula terrenoaren gainean, hau da, non egiten dugun lan, bertan zer dagoen kontuan eduki, mape hori aldez aurretik egin, bai, eta mape horretatik abiatuta, harremazare horietatik abiatuta, saiatu pixka bat egoera eraldatzen, eta aldorretatik niko zugarri harin eza aurreatzen, gero positibo daude. Laugarren puntua da gobernantza, nola gobernatzen dugun hori guztia azken batean, eta gertutasunaren idei indarra, esatea gauza batzuk eta egin daitezke are errezago hiri batean baino, eta hiri batean errezago, herrialde batean baino, eta segurazki hori ere badagola, eta herri batean eta aukera asko dagoela. Banan eta minutu bat eta bakoitzaren inguruan. Lidergoaren inguruan. Iruditzen zait, eduki ditugun arazo asko eta asko, eta ezin ulertu asko eta asko, hortik eta torri gela, lidergo gatazketan, protagonismo gatazketan eta trabatu egin garela. Baina hemen zein da lehen lerroan jarriko dena eta argazkitan agertu dena. Eta iruditzen zait, hor Euskara Teknikariok eta azken urtetan asko eta asko ikasi dugu Euslan programatik, hor klusterrak eta garatu duen Euslan programatik, eta hor asko landu dute
eta hor plantatzen dute, hor alde batetik eta lidergoa eraldatzaile izan behar dela, eta lidergoaren papera, lidergoa sortzea dela, lidergo kolektiboa, lidergo partekatua, lidergo banatua, hortik eta, hor teoria asko eta kontu asko esan dizkidute, gero igual falta zaigu barneatzea eta benetan barneatzea, eta hortik, eralan, Usulan esan duen hau, eralan proiektuaren gogoan dut, ustut Hermosia zela hor hitzaldi bat egin zuen, hori martxan jartzen zuenean, eta holako irudi bat erabiltzen zuen, esaten zuen, klago, lidergoari buruz hitz egiten dugunean, burura etortzen zaigun lehendabiziko gauza da piramidea, hor irukia, non goian dago, lidergoa goian dago, eta oinarria behan dagoen. Eta hortik datorren irudia hori, hor gurditik tira egin behar duen lidergoaren kontua hartzen da. Eta berak ez da zuen, buelta, azken batean planteatu lidergoa, erpinean egongo da, oraindik ere, baino behaldean egongo da, eta lidergoaren papean nolabait gainontzeko guztiari eustea. Espazioa sortu, baliabideak eman, eta aukerak bideratu, hor oinarritik eta oinarrian gauzak egin daitezen. Azken batean, mugimendua sortzeko euskararen inguruan. Iruditzen zait, ez nik hori entzun nuenean, ikusten nuen hor oso aukera polita. Iruditzen zait, gainera hor lidergoa partekatua izatea errezagoa da, horrelako lidergo bat planteatzen dugunean. Kontua ez da, hemen zein egongo den erpinean, kontua ez da hemen zein hartuko den arrazietan baizik, eta kontua da, nola lortzen dugun, espazioa sortu, nola lortzen dugun, nola lortzen dugun, baliabideak eman, espazioa sortu, eta jendearen protagonismoa eta bultzatu. Bigarren ideia da hori, koordinazioko espazioak eta egiturak, baina nik uste dut ere hemen bideo bat dago du jarriko hemen oharra pasatu diatelako, baina ezagutuko zuei, gainera hau kopiatu genuen hor Gorka Juliok eta hemen zigun ikastaro batetik, eta erakusten zuen hor Arabako sosuak, estorninduak eta nola mugitzen diren, eta nola inolako koordinazio niri gabe daukaten habilidade hori elkarrekin joateko, Eta nik uste dut biologoik eta esaten dute, hori 3 arau besterik ez dagoela, bata, gertu dituzun kide norabide berean egan egin behar duzu, bestela baso zelako. Bigarrena, ez gehiagi urrundu, ondoan dituzun kideen gandik. Ikusten baldin bezua mugitzen dela, zure mugitu behar zara, kontuz, mantendu distantzia minimo bat, elkarrekin ez jotzeko. Eta horre funtzionatzen du. Askotan hori da, ez begiratu horren beste zilborrari eta esatea ez, hemen ezke elkarrekin gaude, taldetasunare horrela ulertu behar da. Koordinazio espazioak, egiturak beharrezkoa dira jakine. Lehen hau komentatu dut, jendea ekin lan egin, jendea aktibatu, jendea almendu, nolabait esatea, joaten garenean leku batera, nunbait eragiten hasi nahi dugunean, lehenengo pausua da mape bat egin, ikusi bertan zer topatzen dugun, bertako jarrea zein diren, jarrera horiek zeintzu jarrera bultzatu behar diren, aktibatu, desaktibatu, sinergia nola sortu, ekintzarako aliantza nola sortu, hortik abiatu, eta beti ere hor horretatik abiatu. Gobernantzaren kontuan, itxein da, goizean zehar itxein da, igual ez merezi, nik hor jarri dut Ramon Basokek aipu bat, dutu zalako, teorian zegoen daiteke, baina azken batean, gobernua, definitzen baldin bada horrela, hemen hartzen ditugu erabakiak eta erabakiak eraman behar dien lekura eramaten dira, gobernantza da ez, hemen egin behar badugu, hemen hartu ditugu erabakiak eta hemen gauden artean hartu ditugu erabakiak. Hor esaten dute administrazioan 3 paradigma dagoela, esaten dute, eta paradigma burokratikoa. Administrazioak bete behar hori dauka, nolabait, berdintasuna denontzako berdin, hemen zerbait egin behar bada, kontratatu behar bada, enpresa bat zerbaiteko, hori egin behar da lehiaketa bat. Zertako aukera berdinak emateko. Diru laguntza bat eman behar bada, hau egin behar bada, lehiaketa baten bidea zergaitik, aukera berdinak emateko. Hori izaten du paradigma bat. Bigarren paradigma bat da plan estrategikoena, batzuek esaten zuten amiaren garaia, guazen ikustea beharran nun dauden, eta egin beharrekoak ere horrena bera ingo ditugu.
Bai, eta gero esatu dute hirugarrena dela gobernantzaren paradigma eta horretara jo behar duela azken batean. Bai, erabakiak hartu denon artean eta momentu bakoitzean eta horrekin pixka jokatu. Eta kasik horrekin horrela gotxeko dut. Zertutasunaren indarra da azken batean hori esatia, bai. Ni benetaz zidezten dut hori guztia eta bai, herri batean errezagoa dela hiri batean baino. Eta hiri batean errezagoa da herrialde batean baino. Eta nik uste dut aprobetxatzen jakin behar dugula eta nik garrantzi handia ematen diet herri mailako edo hiri mailako proiektu di. Bai, eta igual galdu egiten ez gehiago hor bestelako mailetan. Eta utxiko dut horrela, osea, utxiko zilekua, ez da? Ez, bai. Bueno, eskerrik asko, Alex. Tartetxo bat hartuko dugu Alexi norbaitek galderarik, zalantzarik ekarpenik dio. Egunon, Gorka Arbulu Gasteiztik. Alexek lehen aipatu du hori, hemen geundela hor bertan egondako batzuk hasieratik eta hasieran titulan bertan jarri duzunez kasik anekdota dena, igual pixka bat zubien garrantzi hori aipatzen ari garenez, datu pare bat zuk eman ez dituzunak, baina jendea konstiente izateko egoeraz. Lehenengo eta behin, 2014an Gasteizko udal gobernua alderdi popularrarena zela. Hori lehenengo gauza. Prozesu osoa eman zen alderdi popularraren gobernupean. 4 gobernu desberdin izan ditugu tarte horretan. 2 alderdi popularrarenak, bat sozialistena eta orain EAJ-arena. Bere gauza hon eta txar guztiekin, eta Alexek lehenengo pertsonan entzuteko anekdota dela, Gasteizko Euskararen elkarguneak zubi lan horietan eta desataskatze horretan esan beharra diot, ze uste dut ez ditzu da inoiz kontatu, Euskalgintzatik abertzaleak ez ziren alderdiekin 2003an horrelako zerrenda lortu zen lehenengo aldiz biltzea, eta alderdi sozialistarekin bildu ginen lehenengoan, Gasteizten 2003an, gainean Boesaren argazki bat jarri ziguten, sartu ginen gelara, eta bertan, gainean bertan bazegoen Boesaren argazki bat, eta nahiko egoera tentsoa eman zen, zer argirik esan gabe, baina nolabait leporatze bat zegoela. Eta hori justu alderdi popularraren zeran, baina jasoek agindu zuenean, nik uste dut desbloke hori eta konfiantza minimo bat lortu genuela, hain zuzen ere Euskara, elkargunea garai hartan kontseiluaren bidez zinegotzea PSOE-rena, eta lehenengo aldiz, eta handik aurrera, diferentziaz diferentzia, lortu zen konfiantza minimoa, behintzat gauzak elkarri esateko tentsiori gabe eta proiektuak aurrera emateko. Eta azkenekoa ja, egia da, blokeo egoera batzuk eman direla, baina egia bada ere, blokeo egoera horiek eman direla nolabaiteko arauak edo indarrean zeuden arauak Gasteizko udalean gainditzen saiatu garenean, eta batzuk ez zuten gainditu nahi, eta aukerak bat zeuden, eta horren mandira. Orduan, nik pertsonalki ere, eta anekdoten zerrenda horretatik positibotzat ematen dut, eta balio izan zuela, ez bakarrik euskara gaia zela eta desblokeoa beste gauza batzuetarako ere balio izan zegula. Bestelako galdera edo ekarpenik? Jarraitu egingo dugu orduan. Alboan eta prest, Jasone Mendizabal, etxetik dator, Jasone. Euskaltzalen mugimenduari lotuta egin du bere ibilbide profesionala esan genezake, bizi ibilbidea era bai neurri handi batean, herri mailan lehenengo, Arkon publizista eta AED-en koordinatzaile aritu zen, eta azken 16 urteotan
Euskaltzalen topaguneko zuzendari da Jasone, eta gaurkoan esperientzia horretatik eta Euskaltzalen ekarpen ikuspegitik arituko zaigu Islari. Zure da hitza. Eskerrik asko, Maite. Enkargua Maitek aipatu du, eta ez dakit enkargura guztiz lotuko naizen, iruditzen zaidalako lehen kikerrek egin duen ariketa, oso lotuta egon dela zuk esandakoari. Esan nahi dut, Euskaltzalen mugimendutik zer egin genezaken, ez da? Nire lana, gehiago zuzendu dut, subrikintzara, lankidetzalaritzera, ez da? Eta instituzioan lan egiten duen ordezkari badaukago hemen ales, eta guretik azkenean lan hau egiterako orduan, eta izenburu beraren pean, bakoitzak bere ariketa egiterako orduan, bakarkako lan egin dugu, partekatuko dugu, eta azken momentutxuan izan da hori gainera, eta gizu, antzeko gauza dauzkagu eskuartean, ez da? Bakoitza bere lekuan, baina antzerakoetak eta kontua da, horiek elkartzen direnean, sekura pilo sortzen zaizkigun, eta hortxe jarri nahi dut bukaera mintzate fokea. Hori egin aurretik, zabaletik egin nahi izan dute ariketa, esan dako zenbait esaerari, esaldiri, politika publikoa talde moduan sortu nahi dugu. Lidergo eraldatzailea behar dugula, lidergo berriak ahalbidetzen dituena, ez dela nahiko emaitza sustantiboak lortzea, baizik eta prozesuan zehar eragiletza ahalmena bukaeran nola dagoen ebaluatzea espada. Eta beti gorako parte hartzea, mapeoa eta kogestioa behar dugula, eta horri buruz pixkate arituko naizni, eta gure mundu txiki honetan euskalgintzan, nolabait gure eragin bidean aritzeko, kanpotik zer egiten duten ikustea, guretako oso garrantzitsua da, gure gazarrekarri aldugun bebai irudikatzeko, eta gobernantza zari garela, gobernantza soziokraziarekin oso lotuta dagoela, eta guazen pixkate harakatzera, eta ekarriko ditu zenbait pentsamentuena, bai? Soziokrazia da, erabakiak hartzeko eta gobernatzeko modu bat, eta edozein tamainatako antolakunderi aplikatu alzaiona dala familia bat, edo izan daiteke herrialde oso bat, ezta? Eta organismo bizi bat bezala jokatzea ahalbidetzen dio, eta etengabeko autoantolatzea eta autoberrikustea zuzentzea ahalbidetzen dio, ez? Organismoa oso lotuta dago, ez? Txorien zera hegaldi hegaldiaren irudi horri, teoria sistenikoan oinarritzen da, eta helburu nagusia hauxe da. Aktore ezberdinen ko-parte hartzea eta ko-erantzukizuna garatzea da, inteligentzia kolektiboari boterea emanez antolakundearen arrakastaren zerbitzura. Beste iturri bat, eta hau enpresa munduan eta ekonomiari zuzenduta, eta handik zer esaten duten da, Espriren dokumentu batera jota, bi aipu ekarri ditutona, eta hau enpresa garapenerako euskal agentzia da. Eta Europako batzordea dakarren agindua, ze kasualitate ez da, ez dut guzti irakurriko, baina berrikuntzarako behar duguna da, eta gainera, berrikuntzarako eta finantzen eta ekonomiaren garapenerako, esaten du, espezializazio estrategia horiek lankidetza publiko pribatuaren emaitza izan behar dutela, eta ez naz beste letratara joango, baina hori da proposamena, eta lurralde estrategiak prozesu parte hartzaile baten fruitu izan behar du, eta prozesu horretan parte hartu behar dute, helize laukoitza osatzen duten eragile guztiek, herri agintariek, enpresariek, hezkuntzak eta jakintza munduak eta gizarte zibilak. Hori guztia, maila anitzeko gobernantza egoki batekin kombinatu behar da. Beraz, guk egin behar duguna nunbait badago asmatuta, eta egiten ari dira. Eta egiten ari dira, enpresa munduan, Europatik datorren hori, adibidez Googleen, entzun izan ditugu, komunitate osoak eratzen dira lantegiaren baitan. Horko lantegiak, kasik, bertatik atera beharrik edizkatera, bertan alditu ustelako, beraien behar asko bete, beste muturrera jota eta bestelako helburuekin ekoherriak daude, eta hor
lehen aipatu duan soziokraziaren praktikak eta aspalditik ari dira praktikatzen da, oso praktika aurreratua dauzkate, gobernu kanpoko erakundeak ari dira nonelako praktikak martxan jartzen, eta, bueno, guazen gurera, ez da, Euskaltzalen topagunak ari gera, instituzioekin lanean, eta Euskaltzalen elkarteak tokian udalekin elkarlanean, eta emetik nola, zer ekarri aldugu gurera aplikatzeko. Bueno, parte hartzeaz, Nikolako irudi bat ekarri dut, boladan dago, ez da? Herri gehienetan ikusten ari gara, konsultak, bai, kasik, ez dakize hor mamargotzeko, ez dakize plaza irudikatzeko, galdeketak egiten dira. Ikusi ditugu, ikusten ari gara, labait, herritarrekin kontatzea nahi dela, udalen aldetik, eta hori gozoa da. Hori, nolabait hemen esaten ari garen guztiarekin koherentea da, baina ikusten doku batzutan be, zaporea beti ez dela gozoa, eta Alesek esaten zuenaren arira, ikusi ditugu zenbait, prozesu benetan eraldaketa bat bultzatzeko, borondate osoarekin bultzatu direnak, eta bestatzu barri zalantza sortu digut, ez da? Ze legitimizazio baten bila joan eta diren bakarrik, eta gero prozesu parte hartzaile horren ostean, erabakiak beste nun baita hartu eta diren, hori garrantzitsua da, prozesua garrantzitsua dira. Eta ez da nahikoa parte hartze prozesuak, barra botatze espada, prozesu horietan arreta handia jartzen. Eta etorriko naz gurera, guk zer daukagu funtzio banaketaz idatzita, modu xume baten bada ere, gure bazkidekin, eta mugimendura gehitzen dien kide barriei transmititzeko, izenburu honekin badaukagu ataltxo bat gure harrera gidan, funtzio banaketaz zer dagokie gizarte mugimenduei eta zer erakundeei. Esaten dugu, Euskaltzalen mugimenduan, osagarritasunean sinisten dugula, eta herritar antolatu gisa dena ez dagoela gure esku, ez da erakunden esku ere, gizarte mugimendu gisa egiteko propioak ditugu, sinesgarritasun eta onarpen maila izango dituztenak, eta gure arduraren partea geuk betetzean bizi naia eta duintasuna erakusten ditugula. Eta guztia ez dut irakurriko, ze, bukaerara heldu nahiko nuke eta denpora justu gabitzala ez da maite, baina, argazkitxo bat, zer izan litzeke gizarte mugimenduaren funtzioa eta zein erakundena, eta guazen Euskaltzalen elkartetara eta udaletxetara, ez da? Hau, eraman alda eremu ezberdinetara. Gizarte mugimenduei dagokie herritarrak aktibatzea, antolatzea, ilusionatzea, alduntzea, formatzea, bizinaia erakustea. Gizartean oroar eragitea, erakunden diskurtsoak ere auzitan jartzea behar denean, eta erakundengan eragitea, elkarlanerako espazioak bilatzea, Euskararen aldeko hizkuntza politika eraginkorra lortzeko eragitea. Erakundei dagokie barriz politikak erabakitzea, legeak onartuz, arauak zehaztuz, baliabideak eskainiz, gizarte mugimenduen egitekoak onartuz eta babestuz, gizartean eta botore ekonomikoan ere eragitea dagokie erakunde publikoei. Eta uste ezinbesteko da, funtzio banaketa hauek, orokorrak izan daitezkenak, tokian herri bakoitzean izendabizenez izendatzea. Eta hortaz, nolabait funtzio banaketa horietan osagarritasunaren bila hauek esplizitatzea erakunde publikoetan, esplizitatzea geure etxeetan, eta horrek nolabait ordena baten, lankidetza bat bideratzeko aukera ematen du. Olako argazkitxo bat ez zaudalak baditu, boterea, baditu baliabideak, eta erantzukizun bat, legea betetzeko erantzukizun bat badauka, baina batzutan, eta muga horiek ere aipatu ditu Alesek, zurruntasun bat ere badauka udalak, eta herriko eragile sozialek, Euskaltzalen elkarte kasu honetan, udalak betetzen ez dituzten funtzioa betetzen dituzte, berezko dituzteko batan, da beste batzutan udalak berea den hori betetzen ez duelako, eta hori bete desan eragiten lan bat egin behar duelako, aktibazio sozialean badauka funtzio bat, udalak nekez bete alduena, eta malgutasun bat, instituzioak ez daukate, malgutasun bat daukate, gauza asko aurrera eramateko, udaletatik posible ez dana. Zein da bate gure betiko zera, baliabide falta, eta baliabide falta ez da bakarrik sosak, baliabide falta da informazio falta.
espadago espazio bat informazio partekatzeko, ero formazio falta, udalek horiek guztia badituzte, ez bakarrik sosak. Eta hor, diru baliabideak ez ezik, bestelako espazioak ere baliabideak dira, eta horiek partekatzeko bideak interesgarriak dira. Hemen, ohartxo bat, iges egin dit, Manes Agirre hor idatzita dago, eta aipatuko dut, apur bat, Alesek esaten zuenaren arira, lankidetzako proiektu bat abiatzen dugunean, eta izan daiteke Euskara Kontseilu bat, ero bestelako proiektu bat aurrera ateratzeko lankidetza eremu bat, garrantzitsua da ez bakarrik, emaitza sustantibuen inguruko ebolaketak egitea, garrantzitsua da baita be, prozesuetan, harreman sareetan, sinergia horien baitan, eta bereziki, bukaeran eragile bakoitzaren egoerari buruz egiten den ebaluaketa, eta Manes Agirreri buruzko zera onakarri dut, uste dut 2015ean jakinen artikulu bat idatzi zuen berak, eta Arabako euskalgintzari buruz hitz egiten, eta instituzio eta euskalgintzaren arteko harremanari buruz, eta, bere argazkia bazan alde batetik bazitxun argiak, ez da, eta bazitxun ilun batzuk da foke jarriko dut honetan, lorpen ikaragarri izan da, esango nuke, Arabaren euskararen normalizaziorako kuadrilatan euskara zerbitzuak antolatzeko sare hori eraiki izan, eta hori guretako ere tokian lanean ari garen euskaltzalen topaguneentzako solaskidetza zuzena eta nolabaiteko aliantza eta konplizidade berriak eraikitzeko zoga jarri du, baina zer gertatu da. Funtzio horiek, teknikai horiek lanean jarri, eta hainbat herritan, halako baten, euskaltzalen elkarte hori desaktibatu da, ero ahuldu da, ero delegatu du bere funtzioa, ez da. Eta iruditzen jat ez dela nahikoa, lortu dugu, badauzkagu euskara teknikak, eta kitxo, ez? Hemendik egingo dugu orain hizkuntza politika, hori ez du, ez administrazioak ikusten, kasu honetan, euskara teknikaria da baita be, uda baten Manes Agirre, eta iruditzen jat lorpen batzu lortu badira be, bidean egondan desgaztearen ondorioz, azkenean herri-zerri antolatuta dauden euskaltzale hoien sareak eta ustuta geratu badira, orain lehentasunez hoiek barriro elikatzen funtzio barriak hartzeko prozesuak bideratzen, hor badagoela zeregin handi bat. Eta hori ez da bakarrik euskaltzaleon topagunearen erantzukizuna badabe, erakundeen erantzukizuna horren beste eman da gero, nolabait, orain oreka horiek barriro berbideratzeko beraien babesa eta tresnak horren mesedera jartzeko ardura. Orduan, esan dut, ezer ez da beti gurutatzen dira bataren da bestearen arteko harremanak, baina iruditzen jat, funtsezkoa dela harreman horien bueltan bukaeran eragilok nola bukatzen dugun horri erreparatzea. Eta gero, azken gogoeta modura ingo gureko nauke, lupa jarri eta zer egosten dan eremu kolektibo horretan lankidetzan aritu nahi dugunean, ezta? Zer gertatzen da, talde horietan, nun eragile ezberdinek euskalgintzakoek edo instituzioek eurek ere, prozesu horren parte diren eta prozesu bat abiatzen duten. Piskat osagaiak, ez? Bereiztea, ze osagai dauzkagun hor eta nola harremantzen diren bereien artean. Batetik dago bizio edo helburu partekatu bat, eta helburu hori izan litzeke zerbait, nolabait, estrategikoa dana, epe luzerako izan daitekena, ero programa zehatz bat lankidetzan atera nahi dugu, atozen 2 urteetan. Oso zehatza eta bar. Horrek batzen gaitxu, lankidetzan jartzen gaitxu, helburuak, eta lankidetzan jartzen gaitxu, hainbat pertsona eta kolektibo, eta tartean ere instituzio publikoak, ez da, udalak kasu honetan. Prozesuan jarri beharreko arreta, horri buruz aritu nahi zarrera osoan zehar, eta iruki honetako erpinen artean sortzen diren bestelako dinamikak. Bat, kolektiboak eta prozesuak nolabait eskatzen dituen harremanak. 2, ebaluaketaren beharra. Etengabe berrikusi beharra zertan ari garen, nola ari garen, eta ez bakarrik
bizioari begirako prozesuan, baizik eta kolektiboei begirako prozesuan ere. Eta bukatzeko egiturarena. Ze marko jartzen dan prozesu hauek izan daitezen bermea dutenak, jarraikortasuna dutenak. Nolabaiteko konfiantza giro baten eta ziurtasun giro baten aurrera egiteko baliabideak jartzen duenak. Ari gare, lege babesa dagoen baliabideen marko bat jartzen den prozesu horren mesedetara. Edo ez, egiturarik ez dago, konsultatu egiten zaizu, eta gero beste nonbait erabakitzen da, aurrekonturik gabe iparralden ezingo du ezer egin Euskara Zerbitzutako teknikari batek, baina kolektibo batek ezin du proiektu bat aurreratara, ez badauka bermerik, hor baliabide batzuk, berme batzuk, baita be, errazteko, prozesu hori errazteko, laguntza batzuk, ez, egotea, horren guztiaren mesedera. Proiektu baten bizio partekatua, badira, gai estrategiko batzuk zeintzutan, Euskaren kasuan, begirada luzeko helburu partekatuak eskatzen duten, eta gero, badago bai, epe motxeko hori, ez da, batzutan, egoeraen arabera, epe motxekoan, seguruenik samurrago lortuko dira adostasunak. Apiskate Alesek ekarritakoa, bizio horretan parte hartzen duten aktore guztiak kontuan hartu behar direla, eta alden heinean aktore guztiak protagonista egin, benetan beraien prozesu baten modu aktiboan implikatu daitezen, eta hementxe, kokatzen da apur bat, espriko dokumentu horretan, adimen kolektiboaz hitz egiten zen, baina eske hori ez da bakarrik enpresa mundurako baliabide bat hori da, bereziki, eremu sozialean ari garen Euskararen normalizaziorako ezinbesteko input bat. Lehen aritu gara, eta galdera bat egon da baita bez, eta ardaldunak, eta alegin hori ere egin behar dugu. Alegin horretan ez da bakarrik garrantzitsu Euskaraz ez dakitenak, gero etorkinak, gero ere kontuan hartu beharko ditugu eta zaindu beharko ditugu, ezke beraien parte hartzaren bidez seguruenik, besteon arteko inertzia zarrak eta ajeak apurtzeko eta eraikitzaileagoak eta berritzaileagoak sortzeko aukerak sortuko dira. Eta berrikuntza zeretan betiko egingo dugu. Eta momentu honetan ari garena da, bai herri mailan, da bai nazio mailan Euskararentzat jauzi kualitatibo bat eman daiken dinamika barriak sortu guran. Eta berrikuntzari espazio hori ematea zinbestekoa da, eta jente berri lagunduko digute horretan. Bizio partekatu bat, eta solo komun bat behar da, eta bereziki alderdi politiko ezberdinen, da sensibilidade ezberdinen bilgune izango diran espazio horiek zehaztea garrantzitsua izango da, ondotasuna nahi badugu proiektu barri horretarako, ez da? Eta ingo dotelako ariketa txiki bat, ez? Niri argigarria egin zitzaidan, eskematxo honek eta soziokraziarekin lotutako Mabel Cañada bi lakurtutakoak dira, hau Lakabeko eko herriko, kide bat da, eta aipatzen zuen gizataldeetan eta kolektiboetan baditugula pertsona dauzkagun moduan mugak, ez da? Pertsonok muga dauzkagu, gure mugak sinismenek eta nolabait baldintzatzen gaituzte, gure ideologia baldintzatzen gaituzte, gure kultura, gure historiak eta gauza batzuk nolabait aurrera egiteko eta beraz berrikuntza sortzeko, jauzi eraldatzaileak emateko ez gara gai eta gauza bera gertatzen da kolektibo baten. Momentu honetan jauzi kualitatibo bat emateko dinamika barriak bultzatu nahi baditugu, eta lankidetza dinamika barriak bultzatu nahi baditugu, eszenatoki ezberdinak emango dira tokian. Herri batzutan lankidetza, kultura, estereotika bilatzen gara, diagnosi horiek egin ditzago, baina, ia lagungarri zaizuen, behintzen niri harrigarria egin zaidan eskematxo hau, irudikatu daigun, goiko eta azpiko marra baltzori muga objektibo bat Euskara garatu dain. Muga objektibo bat herri mailan, nazio mailan bardin dio. Ez da izan etxerke
ez dakit, samur ikus liteke, jo, eske, lege mailako muga badaukagu, ez da ofizialitasuna, gure lurraldean, ez da? Kontxo, eta beste kurba horrek adierazten duena da, bertako pertsona eta kolektiboek ze muga propio dauzkaten. Ez muga objektibo kanpoko hori baizik eta gure baitakoa, ez garela gai, harago legeak usten digunaren mugarain arteko garapen bideak lantzen. Esan nahi dut, utzune bat ikusiko litzake eskema honetan, marra hori da, bada, guk gure jarduna eta gure baitako mugen baitakoa, badago espazio gehiago eragiteko, bai? Eta hori betetzea izango litzake, zorukumena eraikitzeko modurik samurrena. Horrek ez dukentzen, eta gezi gorriek adierazten nahi dute, badirela kolektibo batzuk, muga objektibo horri bultzaka dabiltzanak, baina ez daukaten nahikoa indar. Orduan, horren baitan zoru komunak edo adostasunak eraikitzeko, diagnosi propioak egon. Eta bigarren alitzake, bueno, muga objektibo hori beteta daude. Egiten ari garenak ja goia jodu behar dugu muga hori hautzi. Eta hori horrela denean, kolektiboki muga horiek gainditzeko indarrak asko handiagoa direnean, orduan bai, muga baltzoiek urdinera salto egiteko estanda, ero eraldaketa posible bat ematen da. Baina zoru komunak eraiki beharko ditugu, posibilitate horien baitan, seguruenik arrakastatsuago sortatu direlako. Horrek ez du esan nahi, honela bakarrik funtzionatu behar dugunik. Beti behar dira, beti, eta lehenengoko kasuan ere, muga horiek ez digutela garatzen usten gogoratuko duten ekintzak, jardunbideak, eta hor, euskaltzalon elkarteo badaukagu zeregina. Gizarte zabalean barriz, seguruenik, askoz muga propio gehiago aukiko ditugu. Bueno, ez dakit lagundu dizuen, baina niri base simple eta ze argigarri, ez da? Ikusi dugu, bizioa, ikusi dugu pertsona kolektiboa, guazen mapeoaren kontu honetara, talde motorea komen izaten da, ez da, alako partartze prozesuetan alik eta zabalena izatea, eta esango neuke, aliatu naturala garela, zerak, udalak eta euskaltzalen izan beharko genukela, ero konplistate horren bila joan beharko genukela. Eta egia da, baditugula tapoiak, eta kasu honetan, euskara teknikari bat izan daiteke estrontoia, bideak irekitzeko lagungarri den figura bat, ezinbestekoa, baina harago joatea dago. Ez da gure baitako lana egin beharrekoa, beste aktoren gana jo, eta beraiekin lankidetzan aritzea dagokigu, eta lehen aipatu duten inteligentzia kolektibo hori aktibatzeko dinamika bultzatu. Aurrera egingo doz, antza bukatzen ari da denpora. Aipatu da lehenago besta, alderdi politiko guztiekin ez ezik euskararekiko zentziltatean hitzekin harremana bidatu beharko genukeela. Eta niretako garrantzitsua dan zerbait. Eta hemen gaur goizean ja esan da, hainbat modutara, Mikeli entzun diogun, diun laguntza lehiakiten bidezko babesak, ez da, nun dago prozesua eta gure helburua batuko duen egitura markoa. Oso zabala da, euskararen normalizazioan lanean ari gare gizarte eragileon sarea. Langile mordo badauka. Baliabide mordo bat kudeatzen ditu, eta lehiaketa bidez bete behar dira funtzio horiek guztiak.
esango nuke euskaltzaleen mugimendua sortu zenean, AED-etik, eta ni hortin nator, ez da, oso naturala izan zen hitzarmen bidezko markoak lantzarena, eta baiara hartan goienaren eredua baita be, ez da, instituzioen partizipazioarekin, baina ez da edatu. Portapoiba badaukagu, momentu honetan, Gipuzkoako Foru Aldunditik aipatu da kontzertaziorako formula horiek arakatzen ari direla, edozein funtzio, betetzen ditugun, euskaltzaleon mugimendu betetzen ditugun funtzioak ez direlako, ezin direlako pasatu bakarrik teknifikaziotik, esan nahi dut. Urteko gora beratan zerbitzu baten lan teknifikatu hori da herriko harremanak olioztatzea, lan teknifikatu hori da lankidetza eta subigintza harreman horiek egitea, alderdiekin harremanetan aritzea, eta hori guztia martxan jartzea, esango nuke ez. Eta gero gongo dira zerbitzutarako espazioak, eta ludoteka bat kudeatzeak bai, akaso behar du beste baldintza batzuk, baina hitzarmenaren bidez eta kontzertazioaren bidez askoz gehiago egin daitekela uste dut. Bueno, lehen aipatu digu Inigo Urrutiak, udal lege barriak ze dakarren ez da, eta nik esango nuke udalek botera handia daukatela, eta gero eta gehiago aukitzeko zerean gaudela, ez da, eszenatoki barrian gaudela, eta ikusiko dugu, udalak jabetzen diren eskumen horiena hor adi egon beharko dugu, eremu sozialetik, eskumen horiek baliatuak izan daitezen, da gauzatuak izan daitezen eta ejekutatuak izan daitezen, hor badaukagu itzeleko lana. Baina, era berean, iruditzen jat, udalek gutxiegi baliatzen duten tresna bada delegaziokoa, funtzio delegatzen dugu, eremu sozialeko eragileen eskutan, kasu honetan, iruditzen jat, euskaltzaleen topaguner, euskaltzaleen elkarten harremanean honelako harreman batzuk badaudela, eta hori edatzea garrantzitsua litzake, delegatzeko aukera daukate udalek hori. Eta nolabait urtean hitzeko adostasunak honek eskatzen duen berme, balaketa eta abarrekin hornitua, baina horrutza joan beharko genuke, eta hau guztia da nolabait babes bat ematea benetan parte hartze prozesu arrakastatsu eta bermedunak bultzatu nahi baditugu, ez da? Bestela, babes gabe gaude. Eta hor nolabait parte hartzearen emaitzak ez lirateke izango hain eraginkorrak. Bueno, aipatu dut ebaluaketarena, eta, bueno, hemen iruditzu batzuk ez da, ikusten ari gara, herrietan badirela lankidetza parte hartze eredu oso politak sortzen ari direla, eredu ezberdina dira, eta arreta merezi dute, baina bereziki abiatu diren hoiek, gerora denporan iraun dezaten eta garapen bidea izan dezaten, ematen zaien markoa eta egitura eta barrak, hau ezin dela egin, hola, hau edatera goaz, venga, goazen herri-zerri hau berau egitera. Ze babes daukate herri-zerri, hau bultzatzeko nahi eta energia daukaten herritar euskaltzale antolatuek. Iruditzen jat, hori instituzioei dagokien partea dela. Eta hori arakatzen denpora eta energia jarri beharko litzatekeela. Bueno, analisi hauek egitea herri-zerri, bai, eragile sozialen aldetik eta baita erakunden aldetik oso garrantzitsua da. Ia misioa eguneratuta daukagun, ia partekatua den misio hori herriko eragile ezberdinen artean, nortzukin antolatu behar ditugu lankidetza estuagoak aliantza hoien bidez eragingo dugulako herriko beste sektoreetan, norekin barrikusi beharko genituzke helburuak, harremanak nola dauden olioztatuta, ze historiatik gatozen, ze sustendu behar den, ze batzutan iraganak ez digu usten, ez da, horrela pausoak ematen, eta lankidetzarako egiturak. Nik uste dute hori oso desproportzionatu izango dela botere harremana. Boterea, instituzio publikotan dago, eta hori zuzendu ezean, nolabait, menpeko harremanak etengabe elikatzeko, arriskuan egongo ginake. Eta, bueno,
bakoitzarentzat ere, non dago norberaren muga, non dago norberak daukaren instituzioaren muga eta elkartearen muga hori gogoetatzea. Eta muga horiek nolabait mugiarazi alditzugunero ikustea. Eta bukatuko dut bideotxo batekin. Ia sartzen da. Baietz, ez da, ala? Bueno. Bi minutu. Ez da nahi. Bueno, pas tau bideo irikantza, no? सर आपके लिए उस पार कार का इंतजाम किया है चलो तो हिंदुस्तान चले, चलो तो हिंदुस्तान चले, चलो हिंदुस्तान चले, चलो तो हिंदुस्तान चले। लगा हाथ के सूरज सुबह निकाला करे, हथेलियों में भरे धूप और उछाल करे। ओ लगा हाथ के सूरज सुबह निकाला करे, हथेलियों में भरे धूप और उछाल करे। उफक पे पाँव रखो और चलो करके चलो, उफक पे पाँव रखो और चलो पकड़ के चलो, फलक पकड़ के उड़ो और हवा पकड़ के चलो, फलक पकड़ के उड़ो और हवा पकड़ के चलो। चलो तो हिंदुस्तान चले, तुम चलो तो हिंदुस्तान चले, हिंदुस्तान चले। Bueno, mesua harrapatzen da, ez da, elkarrekin muga gaindituko ditugu eta hoixe da, zubikintzaren zera, helburua. Eskerrik asko Jasone, zuri be. Bazkaltzeko ordua dela badakigu, baina azken ekarpen galdera proposamenik norbaitek badu. Bazkal orduan plateoenara zatoztenok, maila prest daukaguan, eta bestela, besteok arratsaldean 3:30 jarraituko dugula, eta norbaitek etxeralde egiteko asmo baldin badu eta bihar ez badator, mesedez bete balorazio horria. Besterik ez, gero arte.